Iriain, Andoni Egaña, Maiane Etxoperena eta Xabat Ilarregi. Eta bertzerik gabe saioarekin hasteko lehenengo agur bana eskatuko die bertsolariei. Arratsaldeon zer moduz gaude, lehenengo hitz bakarrean, uztailaren 7 eta San Ferminen aparrean, etorri lasai aulkietara, eipini lasai aurrean, eguzkia guk dugu aurpegian, zuek soilik bizkarrean. Nor dagoen etxean, nor zubian plazan, nor arropa garbitzen, nor bersotan dantzan, horra gizartetxo hau bestaz zertan datzan, ta jarri nahi dugunez guztia zalantzan, ari nahi nuke goxo eta konfiantzan, gerora eraginen dugun esperantza. Kaixo Lesaka herrita festa, gune bat begi-begiko, behin Lesakari lotu gintzaizkon, gainera behin tapetiko. Plaza bakoitzak zenbat aulkidun, zenbat persona aulkiko, naiz finaletan aulki jartzea hartu nuen nerekiko. Lesakan ia alperrik data sekula ez dut jarriko, sekula ez dut jarriko. Arranon zerbituta 100 bazkari, jatzoko errestorik ez dut nabari. Lesaka hau da hau marka, erdiko lokan ta eguzki berotan, plaza xabal ta eder ontan, gozazagun bertxotan. Kaixo Lesaka, plaza ta kale, gu beti izan gera Lesaka zale. Astindu fuerte abanikoak, saio baten atarikoak, zegu 6 zoro, hemen txegatoz grin eta gogo. Aize freskoa, baino freskogo. Behin aurrak kantatuta, gaiekin lanen jarriko zituztet, eta altxatu denak favorez. Ez dakit badakin jendeak, baina Lesakako San Ferminetaz gain, Iruinen ere San Ferminak egiten dire. Eta uztailan 6an txupinazo ospetsua egiten da Udaletxe plaza.
Zuek denak, Iruñeko txupinazora gogoz sartu zareten bortz lagun zarete. Maialen eta Xabat gustura daude barruan eta bertan gelditu nahi dute. Bertzeiruek aldiz lehen bailean alde egin nahi dute bertatik. Zapigorriak zerura eta burutik hanbera ura. Hemen txenago masa erdian antxoa baten modura. Duzaineroak atera dira, ta guk segitzea gura. Ni joango naizu olde honek eramaten haun lekura. Ni joango naizu olde honek eramaten haun lekura. Ai Iruñeko txupinazoa, haundia omen zen jaia. Plana egin genuen ta etorri ginen nunbait bagenun garaia. Milaka jende plaza barruan, giroa ez da lasaia. Sudurtzulotik soilik sartzen zait izerdiaren usaia. Sudurtzulotik soilik sartzen zait izerdiaren usaia. Bate egia esan du behingoz, eta pagendun garaia. Nik neukana zen Bilboko festak gaur errepikatu nahia. Baina hause da elkar igurtzi, eta besape usaia. Plaza batean elkartu dira 8.000 marijaia. Plaza batean elkartu dira 8.000 marijaia. Eskuak gora ezin kabituz, hori baita arazoa. Eta kolpean etorria zait egainaren erasoa. Lesakan ere bestak badira, ta luzatuz arasoa. Ola etxeak botako baitu aurtengo txupinazoa. Ola etxeak botako baitu aurtengo txupinazoa. Urte osoan egiten dut lan, tokatu zaidan kondena. Eta uztailan oporrak hartu eta hemen nagoena. Kuadrillakoak galdu ditut ta ondoan bi ingles pelma. Eta sangria gorputz osoan hause zen behar nuena. Eta sangria gorputz osoan hause zen behar nuena. Lai egindata ezin mugituz, erraldoi baten tankera. Bakar-bakarrik mugi dezake tanka bat gora bat bera. Eta banoa ari naizela, korronteakin batera. Gaztelu plazan sartu nintzen ni eta jarautan atera. Gaztelu plazan sartu nintzen ni eta jarautan atera. Erdi galduta gaur bortzkan botar, ezin sentituz etxeko. Xabat Maiane ez dira onak planak egituratzeko. Bat bertzin gainin ezin mugitu,
sardintzar batzun antzeko, behin etortzea aski izan zait berriro ez etortzeko, behin etortzea aski izan zait berriro ez etortzeko. Madarikatu egin nahi nuke gaur etortzeko idea, hainbeste gorpuz, hainbeste beso ez nahi sentitzen librea. Baloi handi bat plastikozkoa jartzen duena nibea, horretarako hoben hartu lakontxarako bidea, horretarako hobenun hartu lakontxarako bidea. Txupinazoan mila aldarri, pankarta eta alako, presoen alde egina dut bat erakutsiaz galako, baina munipa bat etorri da, ta errandit benga kanpo, ta azkenean joan egin naiz atxilotu nautelako, ta azkenean joan egin naiz atxilotu nautelako. Maialen gora Euskadi txapela Zilipurdika lurrean, besotik tira altxa dut eta salto kasi egurrean. Hauxe da egun bakar bakarra San Ferminen apurrean, nahi duzuna egin dezakezuna udaletxean aurrean, nahi duzuna egin dezakezuna udaletxean aurrean. Saioakin segitzeko Xabat eta Maiane altxatu favorez. Gai bat jarriko dizuet, eta rolik gabekoa, baina zuek nahi elkarrekin nahi bertso botatzeko. Iraganeko kutsua du azken asteko berriak. Josu Urrutiko etxea erruga behio dute eta Espainia eratzeko arriskuan dago. Aste batzuk lehenago, sare herritarrak urtarrilaren 9an mobilizazioa eginen dela iragarri zuen. Hauek izan dira azken urteetako leloak. Behin betiko, ezin da gehiago luzatu, helmuga. Eta horren ondoan, 3 hitz errepikatu dira. Konponbidea, bakea eta elkarbizitza. Hauxe da gure mundua eta hau da gure egoera. Dagoeneko ohitu garela beti txoiten egotera. Urte luzeetan amaieren zai, egon du gara topera. Elmuga hor da, noiz iritsiko ote da. Erraten dute mundu honetan, izan behar dugula baikor, neri barnean pena priska bat, ere sartzen zait derrigor. Ze 19 urte barruan, ez dakigu zeren zigor. Oraindik ez daude gure artean Mikel
batzuk etxita eta besteak jolastu eta jolastu. Beti pentsatzen gure bidean nola itxi nola lokaztu. Baina duda dut azken aldian naiz hitz egin, naiz solastu. Gizartearen zati handi batek ez ote dituen ahaztu. Hain zuzen ere xabat hori da, barnean dudan ikara, ze hirugarren graduan batzuk daudelako behar bada, baina naiz gutxi izan batzuek kondena luzea ara, oraindik ere joan behar dugu mobilizaziotara. Mobilizatu eta mugitu, manifetan ta gunetan, baina zer egin ote daiteke, deus ez dagoen unetan. Naiz da esperantza izan helmugan, tabakeen pizkundetan. Nere kezka da zer pasako den, hurrengo hauteskundetan. Bada eskuinak irabaztea, ez da kasualitatea, baina begira atzo egin zen ekitaldi bat maitea. Bertso musika eta zenbat testu, hortarako da artea. Bide orotik eman behar zaio duen zentralitatea. Ta gero indarra eman behar zaio, guk zentroan jarriari, ta batez ere kapa sozialak, jarri erne, jarri adi. Zeren ta herritar batzuk ezin, zaizkaken du herriari. Nikolakorik ez diot opa, belaunaldi berriari. Baina mindena bukatu ote den, xabat sortua zait duda, naiz eskertzen den gaztek duten, grina handia eta freskura. Guk aurrerantza segiko dugu, eta eskutik eskura. Urrun dagola iruitu arren iritsiko da helmuga. Hurrengo ariketako altxatu Ekin eta Maialen. Kuadrillako bi kide zarete. Zuk Ekine, ekimen ekologistetan parte hartu izan duzu azken urteetan. Maialen berriz, sarean ibiltzen zara, konspirazioaren teoria guztiak sinetsi eta zabaltzen.
azken astetako beroak direla eta elkarrizketan hasi zarete. Ene jende uoke hau dabil zora, galdu du zentzua eta galdu du ganora, nunbait termometroak egin du lagora, lehen ere izango zen ta pasatuko da, lehen ere izango zen ta pasatuko da. Ez hau betirako da gelditu zer suma, zure negaziotan naizaren astuna, arazo honetan zein ote erruduna, zer da urtean zehar egiten duguna, zer da urtean zehar egiten duguna. Bada urtean zehar urterikan urte, bizitzen saiatzen naiz ni lurraren truke, baina goieta beak pentsa ze jardute. Pozoia abioitik botatzen digute, pozoia abioitik botatzen digute. Pozoia bota eta zer nolako hotsa, teoria hori ez da horren aproposa, ideia aldrebesetan marmarka ahotsa, hotz denean bero nahi, bero denin hotza, hotz denean bero nahi, bero denin hotza. Banik nahiko nukena uda hauta gero, hobe soldata hon bat denentzat balego, zuriak nagusi eta migranteak zero, Trumpen agindutara ez hotzta ez bero, Trumpen agindutara ez hotzta ez bero. Termometroek goiti ene zenbat grado, hobe Trump hortxe utzi aparte zeharo, gero zetorriko den hain ziur ez nago, baina ziur egonen gara gerozta okerrago, ziur egonen gara gerozta okerrago. Gero ta okerrago zuk uste horrela, zulorik beltzenera zuzengoa zela, zuk ez dena sinistu ez izan txepela, baldakizu eklipsea montaje bat dela, baldakizu eklipsea montaje bat dela. Eklipse montajea aibala, banik bertan ipini nahi nuen azala, horren lista bazara hemen berehala,
Zuk ez begiratuta ez zara mintzen, aztuta segizazu nahi gizan bizitzen. Euskaldunak badu izan eta izen, baina Euskalduna berez ez da existitzen. Baina Euskalduna berez ez da existitzen. Euskaldun kontuekin orain erantzuten, ta gu zerrote gara pentsatuz jarduten, Maialen zure hitzek ze oi hartzun duten, jada oituan nago txorradak entzuten, jada oituan nago txorradak entzuten. Altxatu favorez Maiane, Andoni eta Ekine. Maiane eta Ekine, aurten lehendabizikoz Euskal Herriko bertsolari txapelketan parte hartuko duzue. Hainbat dira dituzuen helburuak, baita zalantza eta kezkak ere. Hauek argitu nahian Andonin gana jotzea erabaki duzue. Gu ere ari gara bersotan horrela, zure maila haundia dugu dena dela, ta iruditan zaudezu lasai bezala, errex lortu altzenun lehenengo txapela, errex lortu altzenun lehenengo txapela. Galdera egiteko Maiane zenbat zen. Galdera egin didazu zehatz eta zuzen. Beraz neurri berean erantzunaz goazen, errex lortu nuen bai, Maialen falta zen. Errex lortu nuen bai, Maialen falta zen. Taholtza handi batean lotxaren bezero, nik zalantza Andoni dut txikia edo. Segiten da mikrora hurbiltzean bero, ta gaur gizan gailo bat atera ezkero, ta gaur gizan gailo bat atera ezkero. Gailo bat zeinek ez du egin berso gintzan, hanka sartze bat norkez du egin bizitzan. Aholku bat zuretzat behar dezun gizan, oilarrana egizu naiz oilar ez izan, oilarrana egizu naiz oilar ez izan. Errima bilakatzen
Margaritarena, errangezurra dela Margaritarena. Margarita Neronen eskema zen ara, modatik pasatua, egon leikeia da. Baina zu zerbitzari tabernako zara, Margarita batedan ta joan zu plazara, Margarita batedan ta joan zu plazara. Ta andoni duda bat oraintxe suabe, txapelketa lehia da iaia goitabe. Denak gara lagunak holtzan alare, nola izan lehiakor baina pasagabe, nola izan lehiakor baina pasagabe. Erantzuna behar dut aldala trukatu, hitz joku sinple batez nahi nuke bukatu. Jolas joko kontua egoki kokatu, jolasera joan zaite geroan jokatu, jolasera joan zaitez geroan jokatu. Ta zure bersokera hain nola deskriba, orain tragikomedia ta orain satira. Zure bersoa doa ia antzerkira, hainbertze personaje nola sortzen dira, hainbertze personaje nola sortzen dira. Orain beharko dizut aholka disfruta, duzun aurpegitatik bate ez izkuta. Dauzkazun personaje guzti hoiek junta, eta konfiantza izan asko dauzkazuta, eta konfiantza izan asko dauzkazuta. Maian eta nerekin nahikoa zen jada, beraz azken galdera doa zuretara. Plazan bikain zabiltza bertatik bertara, berriz apuntatzera ausartzen altzara, berriz apuntatzera ausartzen altzara. Neretzako galdera orain tupustean, beretzat pista denak iritsi ostean. Ni ere joan ninteke igual ez ustean, berriz txapelketa zuk txapela jaztean, berriz txapelketa zuk txapela jaztean. Altxa bertzebiak Jaurez, Xabat eta Maialen. Zuek selektibitatea egin duzuen bi ikasle zarete. Zuk Xabat, euskaran 0 bat atera duzu. Hala ere, zuzenketarekin adosez eta errekurtsoa ezarri duzu. Zuk Maialen, matematiketan atera duzu 0.
zarata, ni soilik tuntuna. Euskal Herria dago beterik jende guaiz, enintzelako nasi galderaz eta gaiz. Zero atera nuen berez 10 bat naiz, nere kontra joan dira pasa izan zait maiz. Niri kendu egin naute, nik euskalduna naiz. Niri kendu egin naute, nik euskalduna naiz. Tanik begizuloak, ubelak moreak, euskaldunak ez dauzka beste nadoreak. Espainolek dauzkate balore dobleak, ta zuentzat bultzadak eta oreak. Jaularitzak nahi ditun emprendedoreak, jaularitzak nahi ditun emprendedoreak. Eta hortatik eman dizute abisu, matematikak badu berez hainbat pixu. Ta notaren kezka hau hortan dabilkizu, mate suspendituta ederki zabilzu. 0 gehi 0 bost da, baina ez dakizu. 0 gehi 0 bost da, baina ez dakizu. Nik badakit geroa nola izango dan, pensamentu Espainiarra gure mundu zolan. Ai izango genuke gaur ere nahiko lan, guk ikasi dugunok hemen ikastolan. 0 atera bagenu lengua espainolan, 0 atera bagenu lengua espainolan. Zu erderaz ikasten 17 urte, ta 0 bat zarela aizen bat entzute. Nik nota atera dut badakizu zuke, behintzat mediku on bat edukiko dute. Edota politikan hartu nahiko naute, edota politikan hartu nahiko naute. Beraz eskubidez etzabiltz defentsan, ta eskubide batenik etzazula esan. Plaza gorde dizute arituta kexan, bentaja bat baduzu ta hori berezan. Tamatxok gorde dizu leku bat enpresan, tamatxok gorde dizu leku bat enpresan. Jadanik medaia bat lepota besoan, ta aserre jada medaia bat du bainere besoak, eta aserrea
bertsoak, borrokatu ditzagun gure deretxoak, borrokatu ditzagun gure deretxoak. Echatu favorez Maiane, Xabat eta Andoni. Bertsolaritzak arte disiplina guztien antzera bere bilakaera izan du. Maiane, zu 80. hamarkadan arrakasta handia izandako bertsolaria zara. Zu Xabat, 80, 2000. hamarkadetan eskemak hautsi zituen belaunaldikoa. Andoni azkenik, bertsotan oltzaratu berria den bertsolaria. Gaur bertso saio batean elkartu zarete. Saioa bukatuta balorazioa egiten hasi zarete. Maiane marmarti zabiltza. Xabat, saioak eman duenarekin harrituta. Eta Andoni ilusioz atera zara saiotik. Ni nahiko pozik nago gaurkoan lesakara etorrita. Nere garaikoak hortxe zeuden baina arrastak erorita. Banik bihar arte luzatuko dut nere ahoko marmarra. Egaina baitzen seien artean izautzen nuen bakarra. Nere ustez gaurko saioa ez da batek gaizki irten. Naiz justu ibili zaildako platan poto egiten. Eta ondoko gazteume hori lehen harriturik nintzen. Jendeak naizta txaloiten zion nik genion entenditzen. Banik gaur egun dabiltzan modak ez ditut entenditzen. Zeba jarrituzte hiru neska bakarrarekin aski zen. Beste bi hauekin gaur publikoa ipini da parrez lertzen. Eta ez dakit nik zergatikan nipa ez dietu lertzen. Gaurko saioa ongi joan da naiz eta hasi aldapan. Jon Maia eta Iturriaga somatzen dituen falta. Ni patatronko olako hitzak ere joan zaizkio egan. Begira egaina ere hasi da jadanik gazte izkera. Baiturriagan neretzat bedeintzat degu beti-betikoa. Eta Jon Maia entzun dedanez gure amonaren kintoa. Beste Mari Andres emakume hau, naizta tenta eta tenta. Ofizio luzerik ezin egin zutik etzen mantentzen ta. Nik ere zutik ezin mantenduz hortxe hainbertze arazo. Urren gurtean jarritzazue berriz peina eta lizaso. Nik nere drama txikia behar dizuet kontatu. Pentsatu talau ekarri ditut, bost ezin ditut kantatu. Saioa bueno konforme nago bastante joan da edo. Behintzat Manolo Arozenakin afalduko dugu gero. Baina Manolo ere geldirik ene haze hastak irten. Gaur egun jende honek ja
zenakin afaltze hori zuek biontzat lujua. Zarrarekin joan zeitezten kuadrillakin nijua. Saion bukaera aldera ja hurbiltzen ari gara, eta azkeneko ofizioa kantatzeko altxatu Andoni eta Maialen. Zuen herrian azken urtetan ez da bakilari egin herriko bestetan. Aurten berriz egitea erabaki dute besta batzordean. Andoni, zu alkatea zara. Plazara sartu zara bakiletan, eta Maialen berriz bakila da. Zuri begira jarri da, eta hortxe hasi da erabakitzen zer egin. Lesakako festetan kamioitik adi, aldapajetxe aurretik nagola plazari. Nagusiak esan dit jotzera joanari, kamiseta berdea jantzi duenari. Kamiseta berdea jantzi duenari. Urladero izkinean ornegon gordeta, beste asko bezala nerbioz beteta. Beste bati zuzendu adarrak puñeta, urte bete bakarrik geratzen zaiteta. Urte bete bakarrik geratzen zaiteta. Eragana noala izketan diardu, aurretik edan ditu dozena bat kardu. Zigarroa piztu du egiten aizkargu, frentez begiratzen dit txuloa behar du. Frentez begiratzen dit txuloa behar du. Dozen erdi bat bermut galtzak lixatua, eta gero kafea zen anixatua. Egin zazu mesedez besteren autua, udalean badetnik 11 hartua. Udalean badetnik 11 hartua. Baina badezu nahiko txuleria kutsu, ez bazaizu mugitzen ez zainta ez pultsu. Nunbait bilduren partez herriko buruzu, oaintxe hostiak bilduko dituzu. Oaintxe hostiak bilduko dituzu. Zure aurrean izan nahi nuke apala, errukiaren bila eginala. Belauniko jarriaz behardan bezala, eta esango dugu pase bat izan zala. Eta esango dugu pase bat izan zala. Orain pasa zaidana da kasu gogorra, adarkada sartzera nindoala horra. Honek
sobra, rekortadorea ez, baino bai mozkorra. Rekortadorea ez, baino bai mozkorra. Izan mesede edo gertatu kaltian, moskorrak asko dira lesaka partian. Ni aukeratu nauzu hainbesten artian, etzera etorriko datorren urtian. Etzera etorriko datorren urtian. Eta saioakin bukatzeko denak altxatu favorez, eta puntuka jarriko zituztet. Bertzerik gabe librean puntuka. Uztailaren zazpia bete plaza, Ezin hartu arnasa, Lesaka sarritan da Pandoraren kaxa. hemen pareko herria ez da hain eskasa. Beti elegantea lesakako raza. nik herri hontan indut 11 gau pasa. Nik herri hontan indut 11 gau pasa. Banik atzo gauean ezin nun egin ai. Baina igual gaur bai. Eta argatik zinen zu gaur goizin lasai. Biokari zerate erdilan erdi jai. Batzutan triste eta besteetan alai. Ba ez dakit ja naizen aguantatzeko gai. Ba ez dakit ja naizen aguantatzeko gai. Nere gau pasak dira jadanik pasiak. Joan dira aiziak. 1800ean hor nonbait hasiak. Andonik sobran ditu juerga eskasia. Jada gainditu ditu langata esiak. Ez dira eginak baizik eginaraziak. Ez dira eginak baizik eginaraziak. Gaur ziur bazkal ondoan hartu du koñaka. Tapitaka-txaka. Eta balantzan heldu zen gaur tipitapa. Zuretzako otxura delako lesaka. Lehendik fama baneukan kalka eta kalka. Baina Andonik inoiz ez daukarresaka. Baina Andonik inoiz ez daukarresaka. 100 urtetan dalako entrenatzen ari. Ta edaten adi. Eta mozkorrik ere ari da kantari. Genetika ona dut ez alda nabari. Gau pasa kontuetan makina bat aldi. Gazteak ezin dio segia jonari. Gazteak ezin dio segia jonari. Maialenek egiten zituen gaztetan. Gaztea da bertan. Gerosia ore bai neronen ustetan. Maialen nik ez dut maiz ikusi juergetan. Haundia batzutan da kristona bestetan. 20 juerga egiten zituen 2 astetan. 20 juerga egiten zituen 2 astetan. Nik entzun dut lesakan behin egin zuela. Gainera itzela. Bai eta ibili zen altzuen bezala.
behin edo 10 urtetan akaso bestela, Gerrian blusa eta buruan txapela. Kalimotxoa botaz egainai horrela, kalimotxoa botaz egainai horrela. Maialen eta nere parrandez hitz egin. Beraz berdin, gure memoriatan eskribitu dedin. Oaindik enaiz piatzen bizarrenekin. nere asmoa etzen zui ematea min. Ez zaitezte fiatu tabernariekin. Ez zaitezte fiatu tabernariekin. Hau bukatuta lasai ezkoaz lanera, Festan obegera, Deno joan gaitezen janta edanera. asiri egin diot nik ja lanan greba, Bertako zerategu zuen esanera. eta gaurko saioa guazen bukatzera. Eta gaurko saioa guazen bukatzera. baina borobilago ondo bukatuta. Trago bat hartuta. Ekinek ongi egin du ez da bere kulpa. Gaiak izan ditugu festak ta zurruta. Baina hemengo plazerra ezin zen eskuta. Ezkejatu aizea ekarri deguta. Ezkejatu aizea ekarri deguta. Eta bertzerik gabe saioakin bukatzeko agur bana eskatuko dizuet bertsolari bakotxari. Lesakarra da bitxo gogorra, eta bitxo euskalduna. Ordu bakar bat lo egindare berriz parranda nahi duna. Saiatu gara berso zalaitzen, zuri gorrizko eguna. Plazer batean jorratu dugu gure kantuzko jarduna. Plaza ederra ta entzule ona, horixe zen nahi genuna. Plaza betean zenbat, aburuta adin, gai batzuei irrifar, ta bertzei agin. Lehen erran dut ez daude, Mikel Igor Matxin, etxean nahi ditugu, libre eta arin. Beraz ekar ditzagun, Mikel Igor Matxin, urrengo urtea are hobea izan dadin. Agur lesakat eskerrik asko, bihotza bete betian. Bersotan nola ez pozik jardun, olako plaza batian. Iruñaloa galdetzen duten ere
Deusko partian, erantzuten dut Iruñera ez dakitzen bat urtian, lesakaik den bitartian. Mila esker entzule plazan zea baro naiz beroak kopetak izkali zearo. Bihar peñan eguna eta gero gehiago, tertuli lagun arte otorduta ardo, guainikan pollitena etortzear dago. Hasi berrita oraindik fuerte indarrak, eguzkia joan tartu du laino langarrak. Bete zaizkigu zentroa eta baztarrak, bildu baitira lagunak eta abarrak. Bete zaizkigu zentrua eta baztarrak, gozatu bestak ta mil esker lesakarrak. Hauxe izan da dena, eskerrik asko denei etortzeagatik, eskerrik asko baita ere bertsolari eta ongi pasa bestak. Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri.